Lehenengo dato historikoak dokumentatuta daudenak ikusten dek 13. da 14. mendean da aurrerago ere bai orubeak zeudela, ez? Orubeak diseminatuak, ez? Gipuzko osoan, eta orube horiek dituk gaurko egunean dauden izenarekin eta gaurko egunean dauden lekuan, ez? Eta bazeki hau orube horietan etxeak bazeudela. Arazoa dek ez dakigula etxe horiek baserriak ziren o ez. Gauza hau esateko definitu beharko ginikik zer dan baserria lehenengo, ez? Jakiteko zertaz ari geran. Nik baserri bezala definituko nikik arkitektura aldetikan volumen batean sartuta egoten dien etxeak, etxe bizitza, ganaduarekin batea, eta nekazaritzako behar diran lekuekin dana kontenedore handi bat bezala dena barruan egoten denean. Orduan, nik hola definitzen baldin badut baserria, 13 eta 14. etxe horiek ezin diatezan baserriak ziren noez, ez daukagulako daturikan arkitektura aldetik nolakoa ziren. Gipuzkoan datatuta dauden baserri zaharrenak 15. mende hasierakoak dituk. Baserri horiek gehienak dituk oso osorik egurrezkoak. Bai barruko egitura, bai fatxadak, eta baita ere barruko zatiketak ere denak tablazkoak eta zurezkoak dituk. Horrek ez dik nahi izan, baserri guztiak orduan zurezkoak egiten ziren ikan, baizik gehienak egiten zirela. Harrizko etxeak egitea askoz garestiagoan, eta harrizko etxeak bakarrik egiteituan etxeia aberatz edo ekonomiko aldetikan ondo zeuden etxe garrantzitsuenak. Aritziak eta handiagoa zeudean, bakoitzak bere aritzaketaren normalean gordetak bitzen zian, eta udaletxeaketaren laguntza ematezeaben eraikitzeakoan etxea, adibidez Bergaran, dolare baserria egiteko 24 aritz ematen zizkiaben. Eta dolarerik gabe inezkeo 12 aritz. Orduan, errezago guan, egurrezkoa egitea, harrizkoa egitea baino. Harrizkoak batez ere, arazo handienak kanteratik harria atea eta ekartzea. Orduan, ekartze prozeso horrek sekulako galestia sortzen dik prozesua. 15. mendean ikusten dira tipologi guztiak azaltzen dira, gero historia osoan egongo diran tipologi guztiak azaltzen dira. Horrek esan nahi du, 15. mendeko baserri horiek besteak baino askoz komplikatuago dira eta teknika aldetikan askoz ere hobeago egindakoak dira. Horrek esan nahi du niretzako hipotesia da, baina esan nahi du aurretikan beste modeloen bateo egongo zala, eta ez dirala hasierako baserriak. Oso arraroa izango litzeke horrelako kalidadezko baserriak, eta hainbeste lekuetan zabalduta modelo berdinak egitea aurretikan beste zerbait ez bazegoen. Orduan, aunque hipotesia da, baina hipotesi bezala esan dezakegu segurunetiken 14. mendekoak edo 13. mendekoak eta ere baserriak izan zaizkila. Eta modelo horren jarraipena izango litzakela 15. mendeko zurezko etxe hau. Teknika guztiak oso depuratuak dituk. Eta ezinezkoa dek hori zorrera batean horrelako teknika depuratuak. Egurra harriaren kontra galtzen joaten dek pixua, harria irabazten hasten dek, poliki, eta 20. mendea heldu arte, egurraia bakarrik barruko egituratan, eta oso egitura sinpleak, eta modelo baten arabera egindakoa. Bazaudek lan oso izugarri onak, nola ez, etxe aberatzetan da oso lan onak, baina oro har begiratu ezkeo, kalidadea jeisten joaten dek. Aldaketak teknikoak eta bazeudek, baina modeloak eta berdin jarraitzen ditu normalean. Pieza berriak sortzen ditu, eta sistemak erreztu egiten ditu batez ere, eta beti prozesua izaten dek sinpleago egiteko lana bilaketa. Batez ere, 15. mende bukaeran ikusten dek prozesua aldatzen hasten dela, harria gehiago eta pisu handiago hartzen hasten dek,
16 hasieran da 15 bukaeratik 16 hasieran ziok salto kualitatibo handiena, esango ginikik. Aztendek lehenengo beko solairuan da itxiturak egiten arrizkoak, ganbarak eta zurezkoak mantentzen ditu normalean, baina prozesu hori gero eta gehiagotzen goten dek. Gero atzeko fatxadak azten dituk baita ere paretazkoak egitean, eta bukatzen dek azkenean basarri osoa dena arrizkoa egiten, eta egituran bakarrik geratzen dek zura. Zura gero eta zailagoan inguratzea baita ere, barkoak egiteko tare izugarri erabili izan txalako, eta harria berriz gero eta arrezago, kanterago gehiagokin, eta maisu kanteroak ere gero eta gehiago zeudean, da arrezago izan. Denak etzia ben dolarea aukitzen, baino basarri gehienetan dolarea goten duan. Eta 15. mendean dokumentatuta zeo bakarrikan abedun dolarea. Abedun dolareak ez dik basarriaren tipologia erabakitzen. Baizik eta basarri beak dauken egiturak ekartzen dik ze dolare sartu dezaken barruan tipologia. 16. mendean gero eta gutxiago ikusten dek erabiltzezala dolarea. Basarri batzuk hasi dituan 15. mendean oso gutxi baldimaziran dolarerik gabe, 16an gero eta gehiago ikusten ditu dolarerik gabe. Eta 17an gehiago eta prozesu hori handitzen juten dek. Harriaren prozesua, leheno esan dela bezala, 16. hasieran edo 15. bukaeran hasten dek. Hasiera hortan ikusten dek gotikoko elementuak erabiltzen dituk. Ate zorrotzak, leiho bikoitzak, leiho zorrotzak eta abar, ezta. Baina lehenengo 16 hamarkadatan inguru hortan hasten dituk ja errenazimendoko elementuak sartzen. Arko biribilak, punto erdikoak, deitzen diogunak, eta beste klasiko elementuak. Ordutik aurrea, nabarmen hasten dek kanteria, gero eta gehiago, eta prozeso berrikuntza hori, gizartea aldaketa hori nabarmentzen duena jendearentzako kanteria dek. Orduan, jendeak erabiltzen dik kanteria etxe berria daukalako erakusteko. Orduan, zurajeak normalean kendu egiten dituk, eta harrizko etxeak modernoago zirela, eta gizartearen aurrean erakusteko etxe hori berria dela eta ona dela erakusteko. Jarraitzen dik errenazimendu osoan, baina areagotu egiten dek barrokoa heltzen denean. 17. mendean oraindik eta gehiago. 17. mendean gizartea berriro ere aldatu egiten dek, sozialeko aberatsak beste berri batzuk ituan, eta jende horrek erakusteko gizarte hortan lekua behartzuela, berriro ere kanteria erabilitzean. Baina kanteria barroko garaiko elementuekin. Orduan sortzen dituk batez ere arkodun atariak, eta horiek seguruenetiken basarriari eman dion imagen errezena jendearentzako. Arrizko arkodun basarri aberatzoiek. Eta horiek denak ditu barrokokoak. 19. mendera arte irauten dik barroko garaiak, eta neoklasizismoa heltzen danean, 19. mendean prozesu hori hausi egiten dek, eta 19. mendean neoklasizismoak tradizioa moztu egiten dik, eta basarria aldatu egiten dek. Beste arkitektura modelo guztiak bezala aldatu egiten daia. Basarriak egoera ekonomikoa ere askoz larriago guan, gerrate asko izan dituan, da orduan basarria izan nuan jendearentzako azken
heldu lekua bizitzateko. Eta oso kondizio txarretan, da basarri edozein lekutan basarri txikiak, edozein moduzkoak, eta hor mostendek tradizioa, 15. mendetik 18. ikusi dugun tradizioa moztu egiten dek. Eta ordutik aurrera ja, basarria galdu egingo dek. 19. mendekoak izango dituk 20. mendean lehengo galtzen dian basarriak, berriro ere industrializazio prozesuarekin ustu egiten dian basarriak, zatik ez ziralako bizitza egiteko leku egokienak, eta lehengo galtzen hasten diran basarriak hori dituk. Eta gero jarraitzen dik beste basarri guztiak prozesori geldi ezina 19. eta 20. mendeko denbora guztian. Neure basarrietan egin ditutan lanetan da ikusietan interesekoan, niretzako oso interesgarria denadek, trazaetan basarri 15. mendeko eta 16. hasierakoetan, gehore bai barrokoan ez da, baina barrokoan kanterian gehiago ikusten da gero. Baina zuran 15. da 16. mendeko basarrietan ikusten dek, traza egiten zuen pertsonak, ez zuela basarri hori egiten parametro funtzionalakin, baizik estetikoekin. Orduen, zaudek fatxadaketa eginda, karratuaren geometrian basatutako trazak egiten zaben. Orduan, erabiltzen dituk proportzio dupla, proportzio aurea, eta denak karratuatik lortutakoak. Eta bilatu izan dizki hau, basarreko fatxada osoko neurriak adibidez, proportzio horiekin markatuta egotea. Eta ez funtzioarekin. Beti pentsatzen diagu, basarria datorrela funtzio baten erantzunarekin, da ez. Arkitektura dedikatzen gehan jenteak, baseki hau, proiektu bat egiteakoan, gehienetan, nagusi izaten dela estetiko partea. 15. mendeko traza egiten zuenetan ere, bai. Eta gaina horrek esan nahi dik, 15. mendeko jende horren jakintasuna adibidez proportzio aura erabiltzeko, azkeneko lehioa egiteko ere proportzio hori erabiltza, esan nahi dik, ze informazio zeukan jende horrek, eta gizarte horren nivela ere markatzen dik, ezta?